zen altarera, Hor, hemen txauk. Jon Ostolaza, eta ez. Lehenengo Andoni, gero Michel, eta gero Carolina. Bai, eskerrik asko. Bueno, Gabon guztioi. Lehenik eskarrik asko benetan. Etorri zaretelako, zuek egin dezuezun alegina, onatzeko, gurekin egoteko, eta horrek ja asko esan nahi du zuen gandik. Estimatzekoa da horrelako harrera eta harreta gurekiko izatea. Benetan bihotzez taldearen izenean eskarrik asko. Amerri, ama herri, Jean-Louis Davantek Pantxoa eta Peioren Lurra eta Maitasuna diskarako idatzi zuen olerki bateko hitza dugu. Ama herri. Proiektu berezi gisa irudikatu nahi dugu. Herriz herri eskaintzen dugun honetan. Ez bakarrik gure jardunaren plazaratze gisa, ez. Herriaren inguruko ikusmira berezia eman nahi du emanaldiak. Gizaki bakoitza den herri horren osotasunaren ezaguera eman nahiko lukeen asmoa, behintzat. Gu geure ikuskera emango dugu. Hemen bakoitza den herriak jakingo du berea ematen. Ea, gaurkoak bere hausnarketa eragiten duen zuon solasetan, zuon jarreran, zuon sormenean, hori nahi genuketa. Une honetan, instrumentuak eta afinatuta badaude, afinatzeare egingo dute, eta saioari ekingo diogu. Bioz betez, eskarrik asko.
Taup, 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 taupaz taupa. Taup, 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 tapa, tapa. Taup, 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 tipi, tapa. Tipi, tapa, tipi, taup. Tipi, tapa, tapa. Tipi, tipi, tapa, ti. Tipi, taupa, taupak. Taup, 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 taup. Taupaz taupa, taupak. Taup, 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 taup. Tapa, tapa. Tipi, tapa, tapa, ti. Tipi, tapa, taupak. Taup, taup, taupak. Taup, taup, taupa. Taupa, aupa. Taupa, apa. Taupa, pa. Itxaso arro batek bezala, amaren xapela junpatzen duzu. Biziaren talkagorria uzkurdura osnatuz. Etengabe uinen gixan, mugimendu bakoitzean aurkezten zatzaizkio munduari. Aitaren esku zabaletan, amarenak estuagotzen antzematen dituzu, arraunean bailirabiak. Haien ikararen grina arnastuz. Ekaiz belzean izerdia. Unkidura gordinaren bitxa espainetan. Une gaitz gezaren itxa pitinka kresalduz. Oiu bat. Badator. Hortxe da. Ez etxi. Bolzatu, jarraitu, eutsi. Itxas argi baten antzera. Ilunpetik, keinu txiki txikerrak eginez. Bazatoz bidari, maitasun ubera berri bat marraztuz. Burua. Lepoa, bularra, besoak, eskuak, negarra. Kiriotan ziren guztiak, irri malko gardenez melatu dituzu. Asti zara, asti, asti esti. Zure xumearen xamurrak ingurukoak antzaldatzen dituen astia eta gaur. Zeu munduratzean, biziak berriz, esperantzaren lorratza areagotzea erabaki du errukior. Amak, bere magalaren kaian pausatu zaitu. Eta xamurki kulunkatu. Gozo, gozo, bularretik zupaka, ari zatzaizkio. Haurtxo, haur txiki, haur pitxi, pitxi. Zupa dagizu, zupa, gozoki. Haurtxo, haur txiki, zupa egitean, bularra hartzean, zer duzu zupatzen horren ezti. Amaren bularra ala, amaren bihotza. Haurtxo, haur txiki, haur pitxi, pitxi. Aiene ama umetakoa, nolako oroitzapena, gogoan daukat igerik hasten, zurekin hasi nintzela. Gogoan daukat nola zeu zinen, taper saltzaile lerdena. Gogoan daukat udagaraiko, usaina nibearena. Orain urteak pasatu ala, gogora datorkit dena. 84 eginak ditu,
jada ez dabil hain alai. Ahaztu zaizkio igeri taper, ta udako nibea usai. Maginat aldiz galdetzen diot, gogoan aldaukazu ai, berak irripar egiten dit maiz, ta gero erantzuten bai, baina begitan igertzen diot, ez da gogoratzeko gai. Hainbeste urtean izan geranak, mamia eta azala, maiten induna edo zein amak, bere umea bezala. Orain ez dauka burua ongi, baldin baleuka oxala, bizitza dugu maiz bi muturrak, lotzen dituen uala, neri gogora datorkit dena, amatxori aztu ala. Nola zure belaunetan nindadukazun artean, utz nezazu zure bularrean, burua pausatu dezadan, ene bihotzak zer sendiduen, nahi baitera utzuterran, zure ezpain sakratuetari ikasi nuen mintzaira. Ene deia modioaren bidez zinuen entzun, eta gero oina zen erdian mundua biziaren grazia lehenik, gero onbertze maitasun, berant jakinduta maitea, zendako eman nautasun. Adiera zizerautan nian, odolak bere mintzoa, berriz gogoratu zitzerautan, Obama zure altzoa, baita zure bularretik hartu, esne onaren gozoa, orduz geroztik zurean nauka, ene izate osoa, osoa. Aur zara, aur nimino, eta zure txikian, herri. Malkoz irri zernaraziz dabilen, herri berri hori. Kantuz, lantuz, ere sigarratzez zehotzen da zure barrena. Misterio zabal baten mugagabetasunak zeu inguratuz. Negarrez mintzo zara. Negarra da zure mintzoaren aldarria. Zuta zarduratzeko duzun nahitaezko adierazpidea. Negarrez, negar mingotzez mintzo da zure soina.
eta zure gogoa. Negar anpuluaren uluz. Aspaldidanik, misterioa berak garrasi amaigabez hasiz, txilio bakoitzean, mendez mende josiz joan da negarraren mamarauna. Malkoen marasmasarea. Gorrotori gabeko negarra da zurea. Barruko horru askatzailea. Beharraren beharrez ase beharreko premia. Negarra batzutan. Orain berriz, irria. Eta gero berriro, negar. Negar. Irri, irri, irri. Negar. Irri, negar. Urruntz eta hurbiltze jauzitan, ondartzaratzen diren uinen antzera, alaxe jarduten zara. Historiak zuri eta ingurukoei, animaliei bezala, memorian, zu biziz, gertakizunok gogoan betirako, xakitu. Markatu arte. Artista askok dio, izartze unetan, haurtzaroa pasatu zuela penetan. Nik kontrakoa diot, holtza honetan, ni zoriontsu izan, nintzela umetan, hemen eta bertan. Gainera benetan. Ze haurtzaro tristea, artisten matraka, aurra eta tristerik, zer nolako marka. Diferentea detnik, oroitzapen mapa, enuen ezer sobran, enun ezer falta, zorion txinparta, sari hori data. Eskalestrik etxean enuen ikusi, errege magoentzat enuen merezi, baina mundu bola bai, argi eta guzi, pentsatzen jarri eta hobe gendun kasi. Bizi, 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 mundua ikasi. Ikastzak ingenieritza. Ikastzan telekomunikazioa. Ikastzak arkitektura. Ikastzan medikuntza. Eta zergatik ez, Pepe Lerdokuntza. Ergelkuntza. Sasi politikarikuntza. Bazter nahaslekuntza. Ikastzak. Ikastzan. Ikasezak. Ikasezan. Ezak. Ezan. Ezak. Ezan. Nork esan zuen lanbide jakinak hautatuz bizia konpondua genuela? Nork ezarri zuen duintasunaren izenean arau makur eta gaitzori? Nork? Arkitektuak, abokatuak, ingenieriak, medikuak, exekutiboak, dentistak, epaileak, eskribauak izateko jaio gara guztiokala. Zertarako eta ze interesen alde sartzen da langa hori? Lehiakortasuna guregan piztarazteko? Adimenzaleagoa, arrazionalagoa den gizarte bat eraikiz, sentimenturi gabeko gizatalde zabala osatzeko? Bihotza barrendik atera eta ospinduak izateko? Zer dela eta guztia? Geurez, ez gara alakoak. Naiz eta gehiengoa horrela dabilen, zabuka, ara, ona, nora joanean. Idorreria jota baleude bezala, alaxe dabil giza seme eta gizalaba branko. Beti nun, kopeta zimurtuta. Sentimenen beroa eskutatuz,
Eta ezustekoak haiek hartzen badituzte, erraia pirrituta, kakapirriatuta, aiuta, labati bartuta, estuta larri, presa batean, larritasunaren eria azkalduta. Ze sistema mota sortzen ari gara? Zer burutazio ero gauzkala? Zer bukatu nahi dugu tablet, paket, supermarket guztiok? Apple, Sony, Fonitoni? Samsung, Nokia, Tokia galduzon? Amazon, Jackson, Noa Amazon? Kagabi, Kakai, Galaxy nasi? Makina zerik badu zentzugabekeriaren tekla dantzatzeko gorik. Gizatasunak kendu. Arima galduta guztio jokabide eredu berak izan da. Garena salduz. Ikus eta ikus. Mega mugi zirko zirkin zikinaren sarera. Anzer, Aermo, AGM, Alcatel, Alcohol, Amigo, Apple, Ezin liteke ukatu, robotai pilak bukatu, egin zaizkio kolpera. Horrelakoak baigera, ta orain datorrena aldatuko dut dena. Lehen eiten segidila, rima bat bestean bila, joaten nintzen publikora, olzan bera eta gora. Baina orain ezin da, tan eretzako minda, segidila bat hemendik gutxinez intzak esan dit, bueno ingo degu ba, zertan hainbeste duda, igual maskara jantzita, babes bat aski polita, lortu liteke horrela, jazten hau bai zaila dela. Dena koordinatzen, naiz jardun alegintzen, ia ez del lortu baina hala ere sortu liteke izen hilara, tadabnak bota pilara. Zer egin genezake, ez zirit, ez atake, ezin badegu jetxi, distantziak distantzi, ba egingo dut aurkezpena, eskuian duzuena, da Andoni Salamero, ta ezagutu ezkero, hori poeta puska, hitzak pilan daduzka, ta josten ditu ongi oso zaila da hori, txalo bat beretzako hartazute aintzako. Ondoko emakumea, izakeraz hain xumea, musika arloan haundi, hori badakigu hori, San Franciscon da jaioa, Europe hartzen saioa, egin zuen gerora, Paristarren berora hurbildu zen batian, tan 8 urtian ibili eta ondoren, ara nun daukagun hemen, ondo pentsatuta gero jantzi zituen bilego, eta etorri zen iparrera, gure Michel Parera, izena dauka Caroline, bururatua zait orain, ta deitura dauka berriz, Caroline ta ondoren Philips, berezako txaloa, ez da erregaloa. Ta kentzen ditut lau txapel, ondoan baitaukat Michel, hau dugu Michel duko, eta jakin orduko,
kide izango ginela, ilaurrak bezala hasi nintzen ni dardarka, veterano eta zemarka, ara sekretutxoa, egainaren mintzoa joango da xuabe, baina dudarik gabe, 16 urten euskala aitortu behar dut, ala nere idolo zen hau. Bai egun eta bai gau entzuten nuen errobi, bera eta ni erobi, besterik ez gera baina baituko eta bai egaina, holtza berean gaude eta lotsarik gabe. Aurkezpena egitea, ene publiko maitea, ez da gertatu hain zaila olako artista zailan nolatan ez aurkeztu. Bekokirik ez bestu, bueno, parte hartu leike, ta txaloa dago merke, nere erritmo honetan txaloka hasi benetan, Kuban hau egiten dute, hangoek hainbat bertute, baldin badaukate zer, gu ez algera ezer, azkarrago, honetan oituan nago. Oituan nago ni baina maskarillakin zekaina ez da pasatzen arnazikan ezin pasa, buka dezadan hobe segitzeko prest daude. Eredua behar ditugu, bai, eredu ondiren gizakien ekarpenak. Baina ez eredugarritzat beren buruak izanik, haien pentsaera, ideia gure nahimenak eta ametsak mugatu nahi dituztenen ereduak. Eredugarritzat beren burua dutenek, jakin behar lukete, eredu bakarraren neurrira ez dagoela aspiratzerik. Inondik inora, gizakia. Jaiotzetik, herri den persona bakoitzari, modu desberdinean sentitzeko egoki eraman zaio. Biziaren egoera bakoitza bestelako eran bizitzeko. Zertarako behar dugu guztiok bai beretik igaro? Zinez pertsona bakoitzak badu eredugarri izaterik. Eta eredu egarri diren besterako pertsonek jakin behar lukete. Haien arizean, emandako urrats bakoitzean, egiten ari diren egoeraz jakitun direnean, sentipenez, bizipenez, jardute zuzenaren ekitez, eredugarri direla beti. Beraz, zertarako murriztu horren beste, eredu izatearen aukerak. Bihotzaren lurraldean ez dago etxirik, norberak sortu ez baditu, jakina. Zutitu, eta zoaz, urratsak adoretsu emanez. Aitu bidean entzuten diren taupat. Aitu hurbiletik, bidari izanik, zuzaren bidea. Eta antzeman, bidaiaren joanean, zure itxilpeko herri izanako justatuz, zabaldu nahi duen, mintzoaren, oi hartzuna. Sabela puztuta, ireza itxia.
Ez duzu azten zenbaitzuk zuri egindako iraina. Ez da zenbait personaren desairerik, nagusiaren, lankiden, familikiden borrustari. Ez dira aztekoak. Ez da egunero biziak dituen, egoera ugaritan dituzun arazoak. Ez zina hauek ahantzi. Zure jardun horretan unoro gogora ekartzen dituzu. Eta batzutan zuzenki, bestetan zehar bidez, estatuak, komunikabidek, politikari, banketxek munduaren aria mugitzen dituztenen interesik. Beldurraz baliatuz, baldintzan zen zaituzte haien morroi izan zaitezen. Bai, ala da hoxe. Ze esango deu. Baina ari hoien tenkatzea ala zapustea ez dago bakarrik haien esku. Zure esku ere baizik. Pentsatu une batez. Ariak mugitu nahi dituztenek, zein preziatu zaren badakite. Argi dute zarela horren ahul, adorea, indarra eta mundu aldatzeko garra duzula dakite. Baina izuaren bidea darabilte, zeuna hasteko. Izan ere, jakinaren gainean daude, zeuk eta ez beste inork, pentsamentutik hasita, ekintzarako bide malkarmearra ekiteko gogoa piztean, geldi ezina zarela. Argatik, ez utzi zure pentsaera inoren esku. Munduan zarata areagotzen saiatzen diren marmariek urrezko kaiola eskeniko dizute. Bertara sartzaitezen konbidatuko. Eta bertan barruan zaudelarik, urreztatua zarela sinetxiz, lomatuko zaituzte. Haien pentsutik elika zaiteze manatuko. Eta haien kantua abez dezazun aginduko. Eta ezinaren gaua poliki atzaparrak estutuz. Jokoz zaitu. Esien itxiturek ez dute zure hileta kanturik abestuko. Sartu zoriari, gaur zori den gisa, biharra beharrez ez doez beharrez, egaldatuko den, txori bihur baitaiteke. Zer ziri handiagori, zure zoria baino. Egaldun txori bilakaturi, bihotz erdian zauria utziri. Bihotz erdian
Zatozte gure azokata, zatozte hemen txekata, hautuzfleak, entzun gaitzazu ta setua zu izango zata. Gaurkoan marmarrak hautesle. Azokako zokomoko guztietatik marmarka hautesleak. Marmariak. Euskadiren etorkizunagatik indarrak elkartzeko garaia da. Mugi zaitez herrien Europaren alde. Etorkizuna eta indarra. Bota! Bota zure eslogana. Ezertarako ez dana. Bota! Bota itzugari zaratatxuz. Demokrazia! Grazia. Europa. Euron topa. Etorkizuna. Etorkin izuna. Bota. Bota siglak rip ez bestelako letra hilak. Bota. Bota gezurrak eta beldurrak. Bota. Bota zure deso, seguak. Zure beharrak, zure arazo zozoak, zure bihar horretan jarritako nahiak eta ez nahiak, zure ez dakit baina. Bota. Bota edo bozka. Bozka edo bozka. Zatoz botiloi politikoaz gozatzera. Gurekin bozkarioz bozkatzera. Edo bozkatu ondoren oka egitera. Bota bata. Betari baduzu bestea. Beste hitz egokirik izan ezean. Gaztetxoak. Eizue, eta bozka bota ordez, batu hitza adibidez, zederitzo zue esateari, marmariak murmuriokata aserre. Ixelik, gazte ixelik, nola usartzei zori esatea. Etzakeio batu hitzik auskatu, batu hitza azokan. Tabu baitu! Marmariak, ezer gertatu espalitz bezala. Bota. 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 Bota boat. Bota baut. Bota toab. Bota taub. Bota baptoa. Bota baptau. Bota boa. Bota bao. Bota toa. Bota tau. Bota ba. Bota bo. Bota oat. Bota out. Bota bapta. Bota bapto. Bota bat. Bota bot. Bota ba. Bota bo. Bota op. Bota ta. Bota at. Bota b. Bota o. Bota t. Bota a. Bota. Bota. Bosca. B.O.T.A. B.O.Z.K.A. O.Z.K.A.
Z.K.A. K.A. K. Mundua zenbat kakaztu zaigun, konta genezake guke. Garai bateko melodizarra, nere hitz hauen arkupe. Bob Dylanek hau egin zuen rau, orain 50 urte. Ta orduz geroztik Amerikarrek gutxi aurreratu dute. Hauteskundeak izan berrian, askoren itxaropena. Beste askori emango zien, gehienera ere pena. Trump eta Biden ez dakit biden, edota bat den dena. Noiztikan dugu aukera onena, kalterikan txikiena. Hautestontzita deitzen duteta, aruntzagoaz gu ari. Sistema txarretan onena da, ala omen da, ta enfin. Ameriketan, Europan bertan, Euskal Herrian, Euskadi. Azalez dena aldatzen dute, mamiz ezer alda ez dadin. Oroitzen zara fakturez, lanez, kritikaz, eztabaidez, egin beharrez. Jarraitu beharreko estrategiez, grebez eta abarluzez, bai. Gogoratzen dezu, betekizunen errosario ez dela txikia baina. Baita oroiz zaitez, zeru lurrez. Aldenik alde zeru ertza zeharkatzen duen arranoaz. Aurrez aurre,
geldo, isilik aurkezten zaizun aritzaz. Eta baita, itxasegian, olatu jorietan zigizagan talkatzen diren arkaitzez. Gogoratu gizaki orok, dela itxona honek, hau xamur kraskatu ez, aletzen zizkizuten kantu ez. Taliburu frankotan irakurriz, zeuretu zenituen esaerez. Olerki ez. Ipuinez. Haie guztiak ere, arnasaldi forma berezitan itxuratuak diren, herri hori ere dira. Haie zutaz blaituak daude eta jada haietaz ere orain, melatuak zaude. Busti zaituen euriak eta idatzi dituzun bersuek lehengai bera dute. Biziak amilarazi ditu izanaren bihotzetik. Izanaren bihotzonesen eta zure bihotzondoan sistole eta diastole harmonikoetan irekiz. Itxiz doazen pilpiren taupen antzera dira. Berdinak. Biek bizikizaren herria adieraz dezazun. Nahi dute.
Maitasun suak zauzka bere. Barrendik zure mintzoa amaigabe garrarazten du. Urruti joan da zabiltza bai. Zure bihotz ondotik urrun, ez entzunarena eginez. Beldurraren izenean, etzarena izanez. Etxian, ezinean. Zure gaitasunen ukazioa biziz. Biziari zor diozun, ezinbesteko paria baztertuz. Batetik, izan abera ukatuz. Bestetik, izan abera aintzakotzat hartu gabe, haren arrastoan erraz jariatzeko lagungarri zaizun talentua alboratuz. Lerratzen, labaintzen diren persona askoren dramaren zati zara. Batipat, maite duzuna, zeu zarena, ukatzen ari zarenean. Zertarako bizirauten duzu horrelako zoro aldilarria egunero. Ez zara konturatzen, duzun min hori, bizi duzun aserraldi hori. Gertatzen zaizkizun zabarraldi horok zeuk sortuak direla. Zeuk elikatzen duzun ezinak guztiz galdua nahi zaitu. Eta zeu, ezina bera iraunarazten ari zara. Uraxe bizirauteko aukera gehituz. Eten behin eta betiko nahastea eragiten dizun zilboreste hori. Inork, entzun, inork ez du, zurekin egingo zeuk, sentituz, biziz, maite duzun bidea. Inork, zeuk baino ezpailezake jakin, zure baitan bizi duzuna. Bide horixe, zuk egin beharrekoa da. Arnasaldi bakoitzean eman beharreko urratsos bakarrak, zureak behar dute. Zeuk eman behar dituzu. Maitasun froga besterik ez da. Eta izana, jokoan dago. Bideko bide bakarra ez. Baziren bide gehiago, baina bide hartan bakarrik aintzinatik ordozketa.
Herri, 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 karaku, herri, herri, herria. Herri, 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 karaku, herri, herri, herria. Herri, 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 karaku, herri, herri, herria. Ez gara herri bakarra. Ez. Badira herri asko. Urrundik etorri berriak eta alderantzi zemendixetik, Euskaldun Franko urrunera abiatutakoak. Guztio gara nomadak, bidariak, irrikaturiko nahien printzen eguzkiragoa zen bidaztiak. Gure aurpegien zimur bakoitzean marrazturik dago bizitzan zehar jarraitu izan dugun ibilbidea. Eta biziaren misterioa bakarri daki, emandako, jausiriko, jaikiriko, urratsen arrastuen berri. Galdegi ezu, zeru lurrei ezaugarri hoien guztien inguruan. Eta haren berri, isiltasunaren gerizak emango dizu. Eta haren sekretu haizeak urruneratuko du. Hori gara, herri. Ez forma zehatzeko herri bakarrak, ez. Uniberso guztietako mugetatik kanpo, mugegabetasunaren ordeka maite zinetan, atsedenaren atseginaz bazkatzen den. Herri askia. Handixetik gure bihotzeko zenki. Irrintzi, dagite. Argia, aski izanik ena.
hitz bakarra izateko asko da hitz horrexen argian aski izanik ega aldatzeko askatasunaren osgarria aski da hitz bakarra izateko asko da hitz horrexen argian aski izanik ega aldatzeko askatasunaren osgarria. Opa! Hotzak ez du bihatzik, ez gaztan berak azirik, enian uzteraiten ziela, atxunez emek azirik, enian uzteraiten ziela, atxunez emek azirik. Bere terretx, aigei bortala. Itzulireniz, berala. Bere terretx, aigei bortala. Itzulireniz, berala. Na, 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 na. Bere terretx, bere terretx, bere terretx. Mari Sanz, bere terretxe. Lerengo kontea. Guztiak gertakizun beraren adierazle dira. Ahalaren eta ezinaren esenplu garden. Beldurraren eta maitasunaren arteko leian, gure izan aspiratu eta askatuak. Etengabeko aritzean, makurki edo prestuki, barru-barrutik bizi ditugun izan horrexen itxura desberdinak. Izen eta abizen ezberdinak ados, baina garenaren adibideak. Hau edo beste esanez diodana ezetxi edukatuko didazu, konforme. Askatasunetik eman zaizu berori adierazteko eta hautatzeko aukera. Nor naiz ni norberak eginiko autua baztertzeko. Baina bakarrik zaudenean. Zure baitan sentitzen ezake, Mari Sanzen. Magaletik semea erauzi dioten amaren negarra. Eta bere terretxen soinean, zeharkaturiko ezpata zure gorputza, aldenik alde zeharkatzen. Eta Lerengo kontearen jardute maltzurrak, zure barrua, urradura-zurradura hartzen. Jakizu, ez direla haiek zu, baino desberdinago. Jakizu, zu eta haiek edaluntzi beretik edaten duzuela. Iraina, laidoa, negarra eta iruzurra bizi dituzunean. Baina baita, irain eragile, laidogile, eta negar zein iruzur eragilere zarenean. Zaila da ziurdanik hauxe onartzea. Baina unean uneko jardunean. Isilik zein modu zaratatxuz. 11 unetan haien burutazioak zeukere izan dituzu. Eta ekinean jardunez, ekintzarako bideak urritu duzu. Ez aldaba sortzeko bidea gau eta egun egiten. Izanaren arian unoro funambulisten antzera,
ari euskorren bidean zeharkatzea dagokigu. Ez da horren arrotza sentipen hori. Ariak beti tenkatuak daude. Beti egon dira. Bakarrik, alaxi jarraitzen dutela sinestea. Falta zaigu. Itxasoaren taupo entzuten ditudanen, haren urruna, haren porruaren burruna, barrua zaitarrotzen, gure lurrari bezala, azalaren azaletik, barrunben sakoneraino. Ilunikarak dator gogora itxasoaren arira, Imanol kantuz ta letrek dute Mikel Arregin diztira. Idatzi zitun hemen gertuko badia horri begira, metroai esker ilunikarak orain lurrikarak dira. Tamarindoa tamarindo da, pinua beti pinua, diru azkarra maite duenak egiten duen kinua.
more motelduz ikusi nahi dut olatuen erreinua. Lurpea beti ez alda izan mamutzaren errainua. Metroa egin behar zelata, bada hainbeste empeño. Horren beharrik izan ote du Donostik deguna deño. Metro aho bat baino nahiago, txutxu trenean bileio. Aldatzekoak alda ditzagun, baina ez behar baino gehiago. Euskara, eskara, euskera. Euskera, eskuara, eskuera. Eskara, eskuara, euskera. Auskera, uska, oskara. Oskara, uskara, auskera. Uskera, uska, uska. Uska, uska, uskera. Uska, iska, euskala. Euskala, uska, iska. Oskara, uskara, auskera. Euskara, euskara, euskara. Euskara, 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 euskara. Euskara, eskara, euskera. Gure bihotza, gure gogoan bizi-bizirik pilpireka dirauzuna. Euskera, eskuara, eskuera. Zutunik soinon erdian erraietatik eztarriratuta. Ahoraino sumendituta, goratu zoazen jario bizia. Eskara, eskuara, euskera. Solas jolasean ekinaren bidez, ahotik bihotzera bilduz. Bihotzetik ahora zabalduz, arnasa zitsuratu zoazena. Auskera, uskara, oskara. Ega iraulka, arbasuen oi hartzunez, egungo belaunaldiek moldatuz. Plegu berria hartuta, zatozkigun sorkaria, kredazioa, misterioa. Uskera, uska, uska. Anitza eta batua. Baztertua eta onartua. Etengabe, mendez mende, egoeraz egoera, eraldatua. Uska, iska, euskala. Euskara. Gure amerria. Gure ordeka soil garbi. Eta aratz. Bakarra.
gizabanako oro. Anitza da, gizabanako hori da herria. Sentimen emozio ororen txirikordatze bizia. Bai, ohar zaitez, aniztasun bete horren ederrean lurrak aritzari ematen dion izerdiaren antzera. Gure soin lurretatik goratzen dela izerdi hori. Eta gora joanez, bat egiten beste gizakide askoren izerdiarekin. Herri batu eta bete horren bizigarria bat izan arte. Izerdi tanta bakoitzean, iesiz itzuriz doa garenaren isuria. Eta eskuz esku, besoz beso, orpoz orpo bat egiten da bihotzaren jarioa maigabea. Haren taupen dantzan gabiltza, gure benetako notak topatu nahian. Aldiro bilduz, baita bildurtuz. Bestetan zabalduz, edo elkarri zapalduz. Alare, jardunaren jardunean, arreta guztiari dagokion harrera zintzo eskenitakoan. Orduan bai loratzen dela, gurekin aldian. Harmonia osoz, kulunka pausatua moldatuz doan dantzari bitxiena. Apainena. Gure benetako jatorriarekin bat egiten duena. Dantzarik xumeena, xaloena, totorena. Maitasunarena. Taupa hoien hotzetan, entzuten da gogoak amaigabe, zabaldu nahi duen uri, oiu, luze, zabala. Baina lehen eta beti beharrezko duguna gure buru bihotzak auzolanean jarri ekintzarako gerturik. Herria maitatzeko asko dago, herria maitatzeko asko dago. Italianari ez dakigun ikasi, gure kultura sendotu itxura noenari, dakiguna irakatsi. Herria maitatzeko asko dago, herria maitatzeko asko dago. Herria
urrunean, arna sartze jarrai bakoitzean, isiltasunaren arrimuan, iraganean urratutako urratsen urruma ernatzen da bidean. Oroitzapen zaharren kutsatik, bidegile eta bidelagun askoren hitzak gogoratzen dituzu. Haien keinuak, haien aritzean tinkotasunez emandako pausoak. Gogoak dakarkizu haien lekukotzaren oihartzuna. Bakarrik pentsatu izan duzu zaudela askotan. Bai, behar bada, zeu gizabakan zarela uste izan duzulako. Bajakizu bestelakoa dela zuzaren errealitatea. Neurte zina eta atzeman ezina den ezer. Ukitzera iritsiko zarela eta. Eskutatik irriste eginda noratzen zaizuna. Ohartu zara. Honekin eta arekin jardun zaren bakoitzean, eotuz joan zarela ikusezina den bidezka. Jendean danaren urratxotxez, estaliko litzateken bidezka garbi kardena. Agian, persona askok ez ditu urratxoiek antzeman. Agian, begirada utxean finkatuta izanik. Isiltasun hartan bilduak zeudenean, ezer sumatzerik izan zuten. Ezer handiagoak ziren zirrara eskutua. Eta hala, isiltasun horren biluztasunean, hala erabat murgilduak zeudenean, bihoztaupak mansotuta, ulertu zuten ez zutela inoren eta ezertxoren berri izan behar. Jada, une horretan txe, izanaren izate betean bazirela, alegia, dagoneko etxean zirela, etxe zirela. Antxe, zuzaren etxearen abaro gozoan zuri eta ez beste inori dagokio. Bihotzaren sutondo beroa, zirikatzea, piztea, bizitzea. Entzun suare senkriski kraska, porporreten gabearen jardutea, gar horrexen taunpa. Entzun taunpa sua, taupa bihotza. Antxe, zure baitako etxean dirauzu, sotsu, izanez. Gure etxean, zurezko gure etxean, zurezko arrizko gure etxean, zurezko arrizko argizko gure etxean, zurezko arrizko argizko aragizko gure etxean, zurezko arrizko argizko aragizko gure etxean. Ura, ni, zurezko arrizko argizko aragizko gure etxean. Zuok, ura, ni, zurezko arrizko argizko aragizko gure etxean. Haiek, zuok, ura, ni, zurezko arrizko argizko aragizko gure etxean. Etxean. Etxean, gure etxean, zurea dena nirea, nirea dena zurea, gurea, guztiona. Guztiok etxean biltzean, guztiok bihotzez batzean. Gure etxearen bihotzean, gure bihotzeko. Etxean.
Gaizat etxea hartu du Andonik, ta guri ez etxerik ken. Etxeak zenbat esan dezaken, ez da erreza jakiten. Martxo ta apiril pasa genuen, buruari eragiten. Etxealdian, itxialdian, ta odola irakiten. Mundua etxe bihurtu gendun, ona joan ara irten, baina itxuraz ez dugu asmatzen, etxea mundu egiten. Neurtu behar da, zer den gurea, eta zer dudan nirea. Persona ez da, bakar-bakarra, beti behar du kidea. Orain virtualki eraiki leike, Elizako absidea, sare sozial bat sortzen ezake, ta sortu software librea. Eraikin haundi bat egin leike, ta egin autobidea, baina ez dakigun nun abitzen den, bihotzerako bidea. Etxealdia, itxialdia, barrura beiratuz ito, kanpo larroxak, gera gehienok, ala gera eta kito. Barrura begiratzea, ez dugun nunbait begiko, ta zergatik ez norbera ditun, akats guztiak begiz jo. Bat aberriko izan liteke, ta bestea amerriko, baina inola ezin da izan, geure baitan atzerriko. Eta etxian. Jausi eta jeikitze etengabekoen ostean. Beldurrak zartaturiko barru izoztuetatik, izanaren izarraz bestituz, haren argiaren suarraz berotuz, lurmentzen joango dira oinazearen itzotz bakoitza. Eta duinki, gertatutakoa gertatuta ere, elkarri begiratzerik izango diogu, ama batek bere seme alabak begiratzen dakien gizan. Eta xamurtasuraren lurrina bihotz bete zabalduz, barkatzerik, asketxerik izango ditugu geure gogo bihotza. Han, elkarren begia iso eginez,
bakarka, banaiz esatera ausartuko gara. Eta ezinaren esi oro garaituz, bezitzez bakarrik, egitearen ekitez baizik, elkarrekiko begirunearen magalean, ezinaren bortxak mugatzen gaituen bezala. Bagarela tinko jukatzen atrebituko gara. Gure izanari zortzaion maitasuna amenantzera ulertzen ikasiko dugulako. Eta maitasun horrek, batasunaren betetasunaz, bakoitzagaren herria konprenitzera, bultzatuko gaituelako. Cellutik genik deshu harbat luitarik erautzera amari bikoblen huntzeko bortxatu niz sinistera eta ez nisegur erabe amazuri kantatzera hain baitzera andere handi umila eta egerra bedatzeko lehen beruetan hori dilarik berdatzen arruturik hartzainak dira betik gora abiatzen behitzazu kantan ari zure luaren leidhatzen zuri duen amudioa ez dizue ezabatzen ama egun siberutar bat duzu zure zerbutxari nahi zuri besti benta bat paregabeko merezi hartzain batek eskaintzen dezu hori bortu handa bizi egun oroz goguan zutu oi gaixo ama Euskadi hartzain batek eskaintzen dezu hori bortu handa bizi egun oroz goguan zutu oi gaixo ama Euskadi. Gurea bukatu da, zabaldu atea, agurrerako gendun, formula betea. Agur eskerrik asko entzule maitea, pandemiak aldatu digu izatea. Agur eskerrik asko entzule maitea, zein hunkigarria den agur esatea.
Bai. Gauza bat esateko, eskerrik asko, berriz ere, nolabait jardun honetan esku hartu dezun guztiok, beti garrantzitsua da baita ere, norberak orain jasoko duen ura, bilduko duen ura ere, beste ikuskera batetik ere, partekatzea, konpartitzea, jendearekin, guk bota egin dugu, zue jaso egin duzue, baina oain beste toki batzutan ere, edatu zabaldu egingo duzue, eta hori ere garrantzitsua da. Horrek bakoitza den herrian ere bai, bere oihartzuna izan dezake. Beraz, esan nahi duguna da, azken finean, hemen talde honetan, ikusi ditugu, hain zuzen, hor, eskina hartan ikusten duzuen, Michel Ardunura, Andoni Egaña. Orain hemen erdian dagoena, danok ezagun duzue, baita ere, zenbat aldeiz, zarrez, gure osoa batek ez dut gauza badala zartu, bestea txartu eta bestea alutu. Baina ez, hemen ikusten duzu pertsona bat oraindik ere, berean jarraitzen duena ilusioz eta sortzen. Eta hori, Michel dugu. Bihotza jartzen du, eta zea hotza, ez? Esaten dan bezala, hemen duzue, Caroline Phillips. Eta bueno, horixe, danok osatzen duguna, azken finean, esaten dan bezala, beste aukera bat izan dezagun, elkarrekin egoteko, elkar hartzeko, eta hau, esaten dan bezala. Barkatu, baina Andoni Salamero, poeta, haundia, hitzak idatzita, kantuak sortzea, Andoni Salamero. Mila esker, Ampara eta Gorka. Eta beste bat arte, nahi duzune arte. Segiola eta aurrea.